Bideo honetan, bi zirrikituen esperimentuaz baliatuz argiaren portaeraren hainbat alderdi aztertuko ditugu. Baina, zer da argia? De Broglieren arabera, argiak uhin edo partikula gisa joka ezake kasuaren arabera. Bi zirrikituen saiakuntzan uhin gisa jokatzen du. Azter dezagun ba, kasu hau. Demagun, pertsona bat zirrikitu bakardu norma batera pilotak zorizko eran jaurtitzen ari dela. Horma honen atzean, pantaila bat dagoelarik. Onartuko dugu aldi berean zirrikitutik pilota bakarra pasa daitekela, eta pilotak ezin direla apurtu. Kasuan, zirrikitutik pasatzen diren pilota gehienak, zirrikituaren aurrean joko dute pantailan. Halere, baten batzuk desbideratuko direnez, pantailan lortuko dena Gaussen kanpai moduko banaketa izango da. Orain, demagun bi zirrikitu zabaltzen ditugula gure horman. Bi zirrikitu zabaltzean, printzipioz ez da gainezarpenik gertatuko, eta bi Gaussen kanpai ikusiko ditugu, bakoitza zirrikitu baten aurrean. Argiaren kasuan, zirrikitu bakarra dagoenean, piloten kasu berdina ikusten dugu. Baina, bi zirrikitu daudenean, egoera oso desberdina da. Hasierako uhin frontelaua zirrikitua zeharkatzean difraktatu eta esferiko bihurtzen da, uhinen gainezarpena gauzatuz. Gainezarpena eraikitzaile denean, maksimo bat ikusiko dugu pantailan, eta euseztatzailea denean, pantailan ez da ezer ikusiko. Gure esperimentua garatzeko difrakzio sare bat erabiliko dugu. Hau da, erregularki kokatutako zulo oso txikidun gainazala. Gure helburua oso ohikoa ez den metodo bat erabiliz argi berdea eta argi gorria igortzen duten laserren bidez haien luzera kalkulatzea da. Horretarako ondoko materialak behar ditugu. Zinta isolatzailea dena finko jartzeko, metro bat distantziak neurtzeko, kuaderno bat laser altua batean kokatzeko, bi laser, bata gorria eta bestea berdea, eta azkenik datu gabeko disko gara. Laser izpiak diskoan jotzean bi zirrikituen saiakuntza gertatuko da, eta paretan hainbat maximo islatuko dira. Hau da, gure esperimentuan diskoa zirrikitudun horma izango da, 1,6 mikrometrora banandutako hainbat zulo mikroskopiko baititu, eta pareta aldiz honen atzean dagoen pantaila. Esperimentua burutzeko, diskoa mailaren ertzean zintarekin itxatziko dugu. Honen atzean kuadernoa kokatu eta lasera gainean itxatzi. Difrakzio fenomenoa argi batek sare bati eragiten dionan gertatzen da. Honen irekira zabalera argiaren uhin luzeraren berdina edo txikiagoa denean. Irudian, difrakzio sareak sortutako maximak eskematikoki adierazten dira. Erlazio trigonometriko bat aurki daiteke erdiko maximoren n berdin 0 eta lehen zerrenda ilunaren arteko angelu lokalizatua lortzeko aukera emango diguna. Tangente tita berdin isa zatide. Bestetik, uhinaren uhin luzera kalkulatzeko, P puntura aldutako uhinak fasean egoteko hurrengo formula dugu. D sinu tita berdin n biderlanda. Laser gorria aztertzen hasiko gara. Lehenik, diskotik paretaraino D 118 cm daudela neurtu dugu. Hotz, difrakzio sarea eta paretaren arteko distantzia D 118 cm-koa da. Orain, lehen bi maximoen arteko distantzia neurtu behar dugu. Osten den puntu zentraletik ondoko puntura dagoen distantzia neurtu dugu. Isa 58 cm. Aurretik aipatutako formulak erabiliz kalkuluak egingo ditugu. Tita berdin arko tangente isa satide, 26,76 gradu. Angelua ezagututa, diskoaren zirrikituen arteko distantzia kalkula dezakegu. D berdin lambda n zati sinu tita, 1,44 mikrometro. Aurreko datuekin, hotz, D 118 cm eta D 1,44 mikrometro beste argi baten uhin luzera kalkula dezakegu. Zaila gaitezen ba, laser berdearekin. Oraingoan, maximo zentraletik lehenengo eta bigarren maximoetarako distantziak neurtuko ditugu. Isa bat 42 cm eta isa bi 104,5 cm. Bakoitzari dagokion angelua kalkula dezakegu aurretik erabilitako formula bera erabili. Eta ondokoa da lortu duguna. Teta bat 20,06 grado eta teta bi 42,26 grado. Honekin, uhin luzera kalkula dezakegu bi alditan. Lehen erabili dugun adierazpen berdinarekin. Hala ere, ohartu oraingoan, bigarren maximoko uhin luzera kalkulatzean n berdin bi dela. Beraz, lambda bat 484 nanometro eta lambda bi 484 nanometro dira. Teorian, erabilitako laser berdearen uhin luzera 485 nanometro da. Beraz, nahiko kalkulu zehatzak egin ditugu etzeko materialarekin.